Opa da noi, inaut eta inigo ba, inigo da inaut, eta hoxe ba, nahi dugu eta jaldi bat duzatu, azaroak sortzi, arraza elkartia erantzeko, ba hoxe ba, ondarreko poliek iroldik izan, egin bonan ekitaldi dira. Gu bertan anboa, así que, bueno, espero dano gurratzi berta, eta dano Martin ba, ondo pasati. Bertan ikusten gara. Venga!